Egunon guztiok, honezte hau zuretako batzuk. Ezagutzen nauzen beste batzuk. Ordea, behar bada ez. Miguel Arreta dut izan. Iruñakoa naiz. Eta 33 urte ditut. Eta apezgaia naiz. Hau da, apez izateko prestatzen ari naiz. Gaurkoan, seminarioa eguna dugunez. Nire esperientzia konpartitu nahi nuke zuekin. Eskola garaia, ez nuen apez, izatzeko asmorik. Eta ingenieritza estudiantzea erabaki nuen. Unibertsitatean, garaia nahi edo beste etorri zitzaidan burua apez izatea. Baina ez nion kasu handienik egin. Doktoratutza Ingalaterran egin nuen. Eta han ere unibertsitateko pastoral taldean. Berriz sortu zen nigan apez izateko borondatea ere. Halere Ingalaterratik bueltan. Lan eskaintza bat egin zerten, baita lana lortu ere. Eta orduan zeo hartu nintzen dire bizian. Baina lehiago behar nuela. Utzen nintzela. Eta erabaki nuen seminarioan joatea. Orain, 5. kurtsoan dago, Iruñako seminarioan.